Buenas tardes. En primer lugar, en el nombre del Departamento de Cultura de la Diputación Foral de Guipúzcoa, les doy la bienvenida a Luma Fest, Literaturaren eta gazte sorkuntzaren jaialdiaren laugarren a la edizioa. cuarta edición. Ezer baino lehen eskerrak eman nahi dizkiet gurekin dauden bi idazleei, Lur Gallastegi eta Nerea Ibarzabal, eta Asteguía, hiru Nerea lagunak Ibarzabal y también a todas las escritoras, a todos los escritores que van a participar estos días en este lugar mágico del convento. Y también muchas gracias a todas las personas que habéis participado en el concurso de microrelatos. Este año tenemos un récord absoluto con 111 participaciones y quiero subrayar. Duela urte hasi genuen abentura hau oso helburu argi batekin, etorkizun literarioa idazten ari diren ahots gazte, fresko eta ausartei lekua ematea. Kultura sailetik apustu sendoa egiten dugu literaturaren alde, uste dugulako gure esku dagoela ikuspegiak aldatzeko, gogoeta egiteko eta pertsonak konektatzeko. Jaialdi hau funtsezkoa da euskarazko eta gaztelaniazko literatura proiektuak babesteko, sustatzeko eta zabaltzeko egiten ditugun ekintzen barruan. Pentsamendu kritikoa sustatzeko eta Gipuzkoan daukagun literatura talentua bultzatzeko grinak mugitzen gaitu. Ez dut gehiago luzatu nahi, beraz jaialdi hitzaldi guztiez gozatzera gonbidatzen zaituztet. Eskerrik asko guztioi laguntzeagatik, zuen denbora eta talentua partekatzeagatik eta Lumafest espazio unikoa bihurtzeagatik. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Isak Valentzia, Gipuzkoako Foru Aldundiko gazteria zuzendaria, eta gure aldetik ere, eskerrik asko gurera etortzeagatik. Gure solasaldiarekin hasi baino lehen zuen eserlekuetan horrelako txartel bat aurkituko zenuten, raska moduko bat da, baina berez inkesta bat da. Eta eskertuko genizueke inkesta hori betetzen baduzute eta gero horko kutxa horretan uzten baduzute. Gure Koldo Mitxelenako programazioaren inguruko inkesta da, zuen nahiak eta iritziak jakin nahi ditugu, beraz, esandakoa, eskertzen dizuegu, hau betetzen baduzue. Eta orain bai, guazen Luma Festeko lehendabiziko jardunaldiarekin, gaurko asteko konpromezu handiko bi ahots ditugu, bi idazle handi, jarraitzen eta miresten ditugunak, eta maitegit ditugunak baita ere noski. Solasaldi hau egia esan taberna batean egin genezake, Bar Glorian edo Zurriola Beach Hosteleko tabernan edo hor inguruan egin genezake. Espazio horien espiritua edo arima, nolabait Santa Teresa konbentuko klaustro eder honetan izango dugu. Beraz, Nerea Ibarzabal, ongi etorri gure taberna berezi hontara. Zer nun zaude? Eskerrik asko, oso ondo. Taberna izateko isil txamarra, baina ondo. Bai, ez da. Lur Gallastegi zuri ere ongi etorri eta eskerrik asko gure hostel berezi honetan egoteagatik, taberna eta hostel, abiak. Biak, izan daiteke, polita litzateke. Zerbait polita egin genezake hemen, bai, eskerrik asko. Hasi baino lehen, ezakit jakingo ez zuten, baina Pipi Galtzaluzeren istorioak 80 urte bete ditu aurten, gazte literaturaren erreferentea dena, niretzat behintzat, eta egia esan, Boloniako nazioarteko haur eta gazte liburu azokan, leku berezia eman diote. Hau ez da azoka bat, jaialdi bat da, baina bere xarma ere badu, eta horretan esan bezala leku berezia eskaini diote azkarra, independientea, errebeldea, lotxagabea, menderakaitza eta apur bat basatia eta sormen handikoa den neskatxo horri. Solasaldi horren izenburua pipiago izan zaitez, da, asko gustatu zait, eta horregatik galdetu nahi nizuen, ea zuek pipiak zeaten edo pipiago izateko nahi hori izan dezuten noizbait. Egia
Egia esan, bai, nahiko nik desente konektatzen numetan pipiren energiarekin, horrela etxe handi batean bakarrik bizi animaliak, erropaz ez aldatu, ez dutxatu, bueno, badago, erakarmen indar bat gazte rebelde hortan, bai. Ze ondo, da zuk Bai, Lur? nik uste pipi, gainera denon bizitzetan egon den, egia da nik lehenago ezagutu nuela telebistan liburuetan baino. Nire liburu, osea, lehen liburuetako bat euskaraz bai izan zen, elkarrek argitaratu zuen pipi kaltzaluze, baina lehenago telebistan ezagutu nun. Eta nik gehien harritzen induna, ez, zan etxea eta hori, baino berezik izan, bere lagunak ziren Tomi eta Nika haiek, haien gurasoak ziren oso, ez, bueno, zorrotzak ezakit, eta nola usten zieten, seme alabei, ez, pipirekin, eta nola lortu zuten, nola, bueno, pipi familiako txatia hartzea, zeukan egoerakin, eta iruditzen zait, pipi beraz gain, badela gaur egun ere izan zitekela eredu, bueno, etxea askotan, bueno, pues, olako umeak ere harreran arditzakegu edo, bueno, izan daitezke gure familiakoak, bai. Da, pipik bazun talentua edo zer lortzeko, Bueno, aurkezpenak egingo ditugu, hitz egiten hasi baino lehen, Nerea Ibarzabal, ikasketaz kazetaria eta jardunez bertsolaria eta idazlea da. Gidoilari eta prentsako kolaboratzaile lanetan ere aritu da. 11 urterekin hasi zen bertso eskolan, gaztea, eta gazteentzako txapelketa eta sariketetan ibilbidea egin zuen. Egungo Bizkaiko txapelduna da eta 2022ko bertsolari txapelketa nagusiko finalista. Txakur Gorria sormen kolektiboko kide izan da, hainbat urtez, baita ere, eta gaur aurkeztuko duguna hauxe da, Bar Gloria. 2022an argitaratu zuen eleberria, eta azken aldian 2023an aurre eta gazte literaturan Jakelinen egunerokoa idatzi du. Zuzena da dena, Nerea bai? Zuzena da. Oso ondo. Gurekin ere esan bezala Lur Gaiastegi, idazlea eta irakaslea da kasu honetan, Bilbon jaio zen, Gasteizen ikasi eta Donostian bizi da. Tripletea, Lur. Donostian bizitzea momentuz eragin nabarmena izan du bere lanetan, gaur aurkeztuko dugun eleberri horretan behintzat, eta Lurrek hainbat lan argitaratu ditu. Batzuk komentatuko ditugu Senegalen, Limoiondoaren loreak, Saharako itsasoa, Mikel Zarate saria jaso zuena, Etxe Txorotarrak, Azken dantza New Yorken, Itsas azpiko misterioa, Gau beltza eta Anzturaren pasabidea, Kakao zaporeko gauak, eta esan bezala gaur aurkeztuko duguna, hemen daukadananik, Zurriola Beach Hostel. Azken urteetan, EITBren guazen telesaien liburuak idatzi ditu, beraz, beti idazten, Lur. Bai. Bai? Kasi bai. Bai. Oso ondo. Komentatu dugu Luma Festek gazte literaturaren inguruan hitz egin nahi duela, hausnarketa egin baita ere. Suposatzen du zuek idazleak izan baino lehen, irakurleak izan zaretela, komentatu dugu nola pipi ere iritsi izan liburuetara eta horretan ibili zinaten, baina ezakit, gogoratzen alditu zute zuen lehendabiziko irakurketa horiek edo liburu horiek zeintzuk izan ziren? Bai, nik bai. Nire lehenengo liburua, nire amak Estibalitz du izena, eta etxera, eman zidaten lehenengo liburua nik irakurtzeko, ez, banituen Teo eta barroiek, beraiek irakurtze zizkidatenak, baina ja niri ekarri zidatena izan zen, Xabier Mendiguren Elizegiren Estitxuk pirata izan nahi dut. Nik uste izan zela amak Estibalitz zuelako izena, eta orduan horregatik. Gogoratzen zala zuria, eta irudia gogoratzen dut. Gaur egun ez dakit non dagoen, gauza asko gordetzea ditut, baina ia da liburu hori daukadala galduta. Ez dakit norbait eman genion edo, baina hori, lehenengoa hori izan zen. Bai. Eta noizbait bilatu alduzu liburutegiren batean edo berriz ikusteko? Egia da ez dudala berriro, ez dudala, hor galdu nun eta listo, baina bai izan zen lehenengoa eta gainera gogoratze dut esan nola, hau amak ekarri du bera Estibalitz delako. Hor harremana egin zenun, ez da? Eta zuk Nerea gogoratzen alduzu? Nik hain haurtzarokorik ez daukat oso gogoan, badauzkat batzuk hor, ezagit, lodia naiz eta zer edo bazen hor kolekzio bat, nolabait diversitatearen inguruan hausnartzen zuena edo, baina niretzat persona bat izan zen importantea, nire irakurle bizitzari abiapuntua jarri zuena, eta izan zen nire lagun min bat, Maialen, zen ikoten nintzen bere etxera, eta bere etxean bere gurasoek irakurri egiten zuten. Eta niretzat hori gauza bat zen, bazegoen
azteko liburu pila bat zeuden, eta gero zeuden espazioak irakurtzeko, ez dakit, butaka, lanpara, ez dakit zer, eta bere gurasoak askotan ikusten dituen irakurtzen, eta Maialen berak ere izugarri pila irakurtzen zuen. Eta nik konparaketa egiten nuen nire etxearekin, eta nire etxean, etzen horrela, egon dira liburuak, badaude liburuak, baina ez da egon irakurtzale eta sumat, edo ez dago ohiturarik, ez? Nire gurasoek lan asko egin dute, baina gure sala telebistaren inguruan antolatu izan da beti, eta telebistak jandu gure aisialdia, ez? Orduan, Maialenen bidez ikusi nuen, bueno, gerora hausnartu dut, ez? Badagoela, bueno, zenbait etxetara iristen dela kultura, iristen dela literatura, eta baduela arrakala pila bat, ez? Klase arrakala soziala, kulturalak, eta gerora hausnartu dut hortaz, baina, bueno, uste dut, Maialenek jaso zuela etxetik, eta nik Maialenen bidez jaso du, baina hor iruditzen zait gazte asko galdu egiten direla bidean. Ez badago, bueno, irakurketa eta gozamena elkarlotzen diren irudirik zure paisajean, zaila dela horra iristea, eta bani Maialeni esker, elkarrekin komentatzen genituen liburuak, Memorias de Idun, trilogia fantastiko pila bat, Harry Potter, eta nolabait, bueno, literatura fantastikoa izan zen nire gaztaroa edo akonpainatu zuena, eta ikasi genuen, ikasi nuen berarekin, eta gero beste lagun batzuekin, liburu ez hitz egiten, liburua ez disfrutatzen da zain egoten noiz aterako zen urrengo liburua, eta gero jolas orduan egiten genuen antzerkitxoa, ez? Harry Potterren estena, gero bullying pila bat jaso genuen ondorioz, baita esan behar da, baina ez, estenak bir sortzen genituen Harry Potterrekoak, eta, bueno, horrela izan zen nire harremana, hortaz, bueno, ze importantea diren personak, agertzen diren personak zure bizitzan gauza bideak zabaltzeko. Kasu honetan polita zeinen importantea den adiskidetasuna edo lagunak zen zuen eleberrietan ere lagunek garrantzi handia dute, kasu honetan literaturan murgiltzeko. Bai, eta lehenko batean, baina Sarasolari irakurtzen elkarrizketa batean, irakurketak oso jardun bakartia dirudiela eta badela zentzu batean, baina kolektiboa ere izan daitekela, eta horrekin konektatzen duzunean, kolektibizatzearen plazerarekin, hor, uste dut, badagoela indar bat, gazteak erakartzeko orduan behar bada. Zuk Lur, gerora lortu alzenun horrela literatura kuadrillatxoa, edo lagunekin? Beranduago, haurtzaroan ez, baina ikusten ari naizena da hemen dago belaunaldi salto handia. Harry Potter argitaratu zutenean adibidez, nik 16 urte nitun. Eta, bueno, argitaratu zuten, baina gero ja pelikula eta gauza horiek, eta arrakastatxua izaten hasi zanean, nien nengoen puntu hortan inondik inora. Nik Harry Potter deskubritu eta helduaroan, Londonera egindako bidaia batean, iritsi nintzalako ara, ja aurrak nitun, eta aurrekin junginan, eta behitu, eta hau Harry Potter, eta ez dakizen bagarren urte hurrena zan, kasualidadez urte hartan, eta esan, bueno, erosiko dut, Harry Potterren liburu bat, zegia da, oso arrakastatxua izan da, baina esan edo hau izan da duela 5 urte ez gehiago. Eta, bueno, bat irakurri nun, eta pandemia iritsi izan, horietzu bai, 5 urte, eta, bueno, guk auzoan badegu denda bat, egunkariak, liburu denda bat da, baina egunkariak ere saltzen ditu, orduan horri esker pandemian zabalik egon ahal izan zen. Eta hor erosi nitun denak. Astero jisten nintzen, eta bat, beste bat, hori irakurri nitun. Bueno, uste guztiak, batekin hasi nintzen, bigarrenakin, hirugarrenakin, eta orduan ja denak egin ditun, baina horrez egin dut Memorias de Idunetak nik hoiek ez ditut bizi izan gaztetan, bai. Beste belaunaldi batekoa naiz. Harry Potter nik gaztetan gainera barre egiten nuen, esaten nuen mesedez. Ni ja beste puntu batean nengon bizitzan, beste aspirazio batzuk ditu, eta beste, Magel bat zinen. Bai, oso magela, beste irrika batzuk nituen, eta, bueno, magia, fantasia, eta orain harritzen hau, ze gazte jendeak, fantasia, bada, asko oso deigarria da, arrakastatxua, eta nire garaian etzan nola. Guk, bueno, lehen, igual, esango bete, nirearekin hitz egiten egon naiz, eta, karo, ni naiz EAen DBH egin zuen lehenengo belaunaldia, 83koak gera, ez guk egin genuen 7. maila eta gero saltatu genuen 2. DBH-era, baina gera DBH egin genuen lehenengo belaunaldia, orduan, hor, gazte literatura bezala, etzan hola existitzen, aur literatura zegon, eta, karo, ez egon libururik esparru hortarako. Nik uste gazte literatura hor sortu dela, 12-16 esparru hori sortu denean. Eta nik oroitzen dut, DBH Irun, 14-15 urtekin, guk
irakurri genitun 110 estriteko geltokia, berez helduen literatura bezala argitaratua zegona, Bai. eta irakurri genuen Juan Luis Zabalaren Galdu arte, Susak argitaratua helduentzako literatura bezala. Orduan, batean Harry Potter bat hor, ez, esan nahi dut. Nik gustora irakurtzen dituen horiek, baino beste belaunaldi bat, ez dakit. Bai. Beranduago izan da deskubrimendu hori. Nabaritzen da, belaunaldi bakoitzak bere Bai. heroiak ditu, Bai. edo bere liburuak ere, supongo ere, eskolako liburuak desberdinak izango ziren, esan Harry Potter izango, beste proposamen batzuk egongo ziren, Claro, ez hori zuena zen. Bai, lehen komentatu duguna, gero Bai. ez nola sortu zen hor, propio eskoletarako literatura konkreto bat, eta goratzen ez guk jara edo jara, ez dakit nola eskatu ez, jara, oie guztiak, baina, bueno, nik xok moduko bat daukat gogoan, eta zen gure etxean, bazegoen ez, apalez betetako liburu bat, eta behin hartu nuela bat zergatik panpox iruditu zitzaialako ezagik gazteentzako izango zela izena edo, ez? Eta baten irakurri nuela Arantxa Urrutia Bizkaiaren liburuko lehenengo kapitulua eta geratu nintzela, protagonistaren ametsa, semea, gauza super arraro bat iruditu zitzaidan, eta niretzat izan zen ate bat bezala esateko, helduak olako gauzak irakurtzen ari dira, ez? Osea, hemen badago kriston mundu bat, ez diaten oraindik esan, eta behar bada nahi dudana irakurri, ez da irakurri nuen liburua osorik, uste dute nuela ulertu bere garaian, eta gero bere irakurri nuen, baina bueno, bai izan zela, ostras, zergatik ez da lehenago iritsi hau, ez zait ja eskolatik pixkat sartu hemendik, izan ordez dena, ondo dago baita ere, baina hilekoa jaitsi zaio neska edo lehenengo mozkorra, osea, dena bereziki 16 urteko problematiketan zentratu baino, uste dut tartekatu daitezkela bibentzia universalagoak adinean eta territorioan eta zentzu askotan. Eta irakurleak zineten horretan, idaztean pentsatzen alzenuten edo batez? Ez dakit, uste dut beti nirekin egon izan dela idazketa, baina forma desberdin askotan, ez dakit. Uste dut gerora heldu bilakatu ala jardunak nitxotan edo sailkatu direla denon bizitzetan, baina nik izan nuen garai bat hor nahazten zirena musika, dantza, bertsoa, idazketa, bazen olako, espresio bide desberdinak eta denuen sentitzen bat aukeratzeko beharrik, eta denetan disfrutatzen nuen asko, eta musika jotzen nuenean, saiatzen nintzen kantu horri igual letra jartzen, kantatu alizateko pianoa joala, edo, ez, pixkat hibridoan bizi nintzen, baina batean bertso eskola agertu zenean, eta bertso eskola ulertuz, arte eskola mota bat bezala, zeinak ematen zizkidan didaktika bat, nire arte hori fintzeko, hobetzeko teknikak eta gainera talde bat, uste dut hor bertsoak hartu zuela nire espresioaren monopolio absolutoa, eta idazketa, bizi izan nuela arlo askoz pribatuago batean, eta bertsoaren bidez jendaurrean egoten nintzen, baina, beti zegoen eguneroko bat, kuaderno bat, zer hor idatziz, gerora, unibertsitate garaian eta zintzen gehiago idazten kanporako ere, eta, baina, bai, bertsoak... Hasierak horrelakoak izan ziren. Eta zuk Lur? Bai, nik uste era pribatu hori badela idaztea gustatzen zaion pertsona baten gehienen ezaugarri bat, behintzat tarte batean. Eta, nik egia da hizkuntza zalea beti izan naizela. Gainera, gelan oso txikitatik nabaritzen nun, nahita edo ez, baino irakaslek hori azpimarratzen zutela. Gustatzen zaio, bai bertsoa, ni bertso eskolanen naiz sekula egon, baina bertso zalea naiz. Eta, gelan egiten genitun orduan. Nire publikora ateratzeko momentu bakarra izaten zen eskolan, urtean behin iten zen literatur lehiaketa. Hori zen momentu bakarra, idazten una zerbait besteek irakurtzeko. Bestela dena etxean zen, bai. Gerora etorri zen, ni Bilbotarra naiz, orduan Bilboko udalak bazun lehiaketa bat, Rafael Mikoleta lehiaketa, eta gauza bera, ez? Horrelako lehiaketak izaten ziran. Eta gero, idazle izatean inguruan, eta hor bat zegoen, bai, fantasia bat, bai, zenik ezagutzen ditun, hau da, irakurtzen ditun liburuak, eta horiek idazten zituztenak idazleak ziran, beraz, figura hori existitzen zen, eta erreala zen, baino zein da bidea idazle izateko, bai? Zuk, ez dakit, erabakitzen duzu, suhiltzaile izatea, lortu dezakezu edo ez, baino badago bide bat, erizaina, dendaria, ileapaintzailea, irakaslea, badago bide bat, zein da idazle izateko bidea.
nork erabakitzen du idazlea zeran edo ez? Idazle izatea ez da, hemen ikasketa batzuk daude, hau egiten duzu eta dena gainditzen baldin baduzu ja idazlea zera, ez? Besteen begiradak azkenean, ez? Erabakitzen du nolabait idazlea zarela edo ez. Egia da gaur egun, badaudela online plataforma asko eta badaude aukerak jende gaztearentzat edo ez gaztearentzat, edo norentzat, gauzak eskegitzeko edo plazaratzeko. Nere garaian horietzan existitzen, nere garaian liburua zan liburua, eta idazle zan liburu bat zeukana, eta orduan nork erabakitzen du autoedizioare existitzen da, garai batean horietzan ez zuen ere egiten. Eta ari naiz, nahazten dena, ari naiz, ez dakit, 8 urten ituneko garaia, baina 4 edo 18 ere bai. Orduan nahi bai, baina nola lortzen da hori, ez? Hori izan da beti, zerbait antzekoa ikasi beharko dut, edo hizkuntzarekin zerikusia daukana, ze niri hori gustatzen zait, itzulpegintza, filologia, kasetaritza, hortxe ibili nintzen, baina, fantasia bat bezala ikusten nuen. Eta fantasia hori noiz edo nola bihurtzen da errealitatea, noiz duzu behintzat aurrean idazlea izateko aukera, nola ailegatzen da ezakit proposamen hori edo aukera hori lu? Nire kasuan ailegatu zen lehiaketa bati esker. Mikel Zaraten lehiaketari esker, nik, ipuin pare bat hola egin ditun irakaslean banaiz, esan dez bezala, orduan, eskola batean, gai baten inguruan behar zuten nola proposamen batze. Gero lanean eta bai idatzi izan dute, behar dela ez dakiz zer, bertso bat nik ingo dut, edo ipuin bat, hau behar dugu, nik ingo dut, hori bai egin izan dute. Gero, heldutan da lanean. Eta behin eskola batetik iritsi zitzaidan proposamena, nire lankide batek egin zian behitu lur. Gai hau eta ulandu behar ditut, eta nahiko nuke ia animatuko bazina. Hasi nintzen ipuin bat egiten, hasi nintzen, eta momentu batean lankideari esan nion naizu. 25 horri idatzi ditut gu horren, eta ez dut bukatu ipuina. Honekin ezin dugu ezerrekin, LH bost, zein. Eta esan zian, igual ez, baina zu gustora zaude, zu segi. Eta atera zan 55 horriko dokumentu bat. Eta orduan berak animatu nindun. Esan zian, zergatik ez duzu aurkezten, hor badago lehiaketa bat, Lezamako udala eta Elkar argitaletxeak antolatzen duten, nora? Bai, badago, eta niken nu nahi, Eta, berak bazeukan ja, helbide elektronikoz bidali nion, eta esan zidan, edo zuk bidaltzen zu, edo nik bidaliko dut. Eta esan, ja bidaliko baldin badego, ja, hau ez dugu egingo, ja nik bidaliko dut. Eta orduan hor, Elkar argitaletxetik ditu zidaten, eta esan zidaten behitu ez duzu irabazi, baina nahiko genuke argitaratu. Eta pixkan nire ibilbidea hortik hasi izan. Eta ja behin bat duzula dena erresagoa da. Ze idazten duzunean ja, ez baina bestera batera bidaltzen duzu. Nik benetan askotan begiratu nuen jota, nola argitaratzen da lehenengo liburu bat, eta argitaletxetara, baina nola bidaliko dut argitaletxetara, ez? Argitaletxek esan behar dizute zuri, nahi dugu zerbait zurea, ez dakit. Eta pixkat nire ibilbidea horrela izan. Eta nola sentitu zinean, ze dokumentua deitu diozu, dokumentu bat, berazen ez duzu, ipuia ez da, eleberria deitu dokumentu bat, eta batean elkarror telefonoan, kaixo, zer moduz? Pentsa, ez dinu zinetx, izaten jazta. Eta, nahi nuna liburu bat, eta orain gero etzan bat izan, bakarra. Lehiaketek balio dute zerbaiterako, hemen badago mikroipuinen lehiaketa, beraz, jendea animatzea. Nerea, zure kasuan nola llegatu zen Bar Gloria edo lehendabiziko lana argitaratzeko edo idazteko aukera? Kuaderno pribatu horretatik nola pasatzen gea liburu bat izatera? Ordurako bagenukan Txakurgorria kolektiboa, eta asko idazten genuen, baina hain ernaz luzeko ezerre nuen idatzi orain arte. Beti geunden edo ipuinak, edo zerbait divertiegarriagoetan, o bestela zutabetan eta hola. Eta hau saria ez, baina hasiera baten Eusko Jaurlaritzako bekak eman zidan impulsoa, ez dakit den norberak sinestea ez, norbaitek esatea, egon daiteke zerbait horren pixka sinestsi hori, gehi denbora berdin dirua, ez, urte bat edo behintzate horretarako hartzeko. Orduan horrela etorri zen, nik sentitu nuen, neukala horre historio bat,
sumatzen nuen bazegoela zerbait, pandemia ere bazen, pandemiak pixka markatu zuen, ez? Denon bizitza zentzu batzutan, literarioa edo vitala, baina bai atzera begiratzeko ez dakit joera bat, eta orduan hasi nintzen, enekien norantz ninduan, enekien liburu baterantz ninduan, edo novela baterantz, edo ipuin baterantz, edo blog denotaz baterantz, baina hasi nintzen elkarrizketak egiten, bai nire etxeko askori eta baita tabernan lan egin duten bestelako persona batzuei, eta bilaketa antropologiko hortan piloa disfrutatu nuen, bai elkarrezketekin, bai argazkiekin, bai bideokin, azkenean liburua ez denez kokatzen gaur egunean, nahiz eta ez den zehazten non kokatzen den, baina, bazen, nire buruari jarritako erronka bat, ea lortzen nuen mundu bat marraztea, enuena neuk ezagutu, baina era berean balioko zidana niri, libre xamar esateko esan nahi nituen gauza batzuk. Osa, batzutan sentitzen dut, montatu nuela, kriston atretzoa, 3 gauza esateko. Osa, 3 gauza edo, 3 tensio gune personajeen artean. Osa, banezka bezala 3 behor, eta behor hauek doaz pilo alekutatik, baina nire beharrak hau 3 dira. Ez, eta erakutsiko dizuta, baina pulsioa zen, gaur egongoa niretzat, nahiz eta gero paisajea ez den igual gaur egongoa edo... Orduan, abentura bat izan zen, eta ja pixkat kasi urrutmikoa ere geratzen zaidan, 3 urte edo pasatu dira, baina oso prozesu ederra eta jende mordo bat ezagutu dut. Baina liburua orduan hasi izan kasi kazetari bezala, ez? Elkarrizketetan ezakit hor behintzat bazenun zer kontatzeko edo ze galdetzeko... Bai, nik neukan azan, azteko amorru handia. Amorru handia. Amorru handia neukan, ikusten dituelako demagun liburu hortakoa protagonisten berzio jubilatuak, ikusten dituen nire inguruan, eta ikusten dituen, dirure gabe, eta ikusten dituen gaixorik, eta esan nuen, baina nola da posible bizitza osoa lanean, ez? Torrun hasi nintzen amorru batetik zerbaiten bila. Eta izan zen, gauza oso polit bat nire ustez, deno gara gure familiaren historiaren parte eta herriaren historiaren parte, ez? Eta entzuten dituzu anekdotak edo relatoak eta hor daude zure inguruan flotatzen, baina erabat aldatzen da relatoa, parez pare jarri eta entzuketa hori aktiboa denean. Esaten dituzunean, grabadora eta kontatu zure bizitza. Ez? Eta hor desgranatzen diren gauzak edo gertatzen diren gauzak erabat ezberdina dira eta fikzioa ere, iragana bera ere fikzio bat da, eta bakoitzak nola oroitzen duen, zerrek kontatzen duen, ez dakit, antropologikoki are interesgarriagoa zen, orduan, liburua izan zen hurbilpen moduko bat hortara, gero, liburuak beti dira hurbilpenak, eta igual inoiz ez da kontatu nahi zenuena, ez? Baina, aldiro dira 1000 hurbilpen. Bai, eta zuk, Lur, bazenekien zer kontatu nahi zenun, edo zer kontatzeko grina edo nahi zenun? Lehenengo, nerean liburuan inguruan, nik, zailago nintzen, noiz ateratzen zen. Ez nuenetik nerea Ibarzabalek aterako du, denak zain, bai. Lasai. Eta egia da, ez duela izenik ematen, tokien izenik ez du ematen, baina nik hasieratik esan nun, hauek Leharti baitik Eibarre edo Elgoibarrera jundiran famili bat dira. Ez dakit zergatik. Eta igual ez, baina nire imaginarioan zan Leharti bai eta Eibarre, Elgoibar, deba barrena pixkat eskualde hori, bai. Agian ez da, baina nik horrela irakurri nun. Oso ondo eginda dago, ze uste dut, igual guztiok leku bat identifikatzen dugula, baina jakin gabe zein den, ez? Bera markinarra delako agian. Eta orduan ez dakit zergatik, baina Leharti bairekin lotu nun, eta hau Eibarre edo Elgoibar da. Ba, industrializazioa, ez dakit zergatik, baina horrela. Lekuaren arabera esaten dut, erreteria, baina polita da baita ere ikusteko paisaje horrek zenbat markatu duen Euskal Herria, ez? Paisaje mota horrek. Igual Nafarroa juna izenean ez hainbeste, baina Bizkaia eta Gipuzkoan kapaz gara bakoitzak esateko 15 herri hori esateko, orduan, eta neuk ere 1000 herriren kolaxa egin nuen, hori kontatzeko, orduan, herri denak dira, eta ez da bat ere. Bai. Lur, zuk zer kontatu nahi zenun, edo hori behintzat buruan zenitun gai batzuk, edo idaztea nahi zenun, esan diguzu, baina bazenitun gaiak edo barruan zurrunbilo bat? Bai, batetik neukan, gaur egun Donostin turistifikazioan inguruan ez ni duela 13 urte etorri nintzen ona bizitzera,
eta ikusita hau, bueno, ez dakit zenbat aldatu. Donosti, ni bilbotarra naiz, orduan, niretzako Donosti beti izan da turistikoa. Ez da zerbait berria. Bai, Bilboetzan, eta gaur egun bada Bilboetzan, baina Donosti bazan. Zan turismo mota bat, estatukoa, garai batean estatukoa beratxak, hemen udara pasadu Frankok eta pasadu Dukesa de Albak. Donostin, bai. Orduan, hori bazun Donostik. Gero atzerritarrak ere bai, azkenean iparraldetik beraz Frantziar estatutik ere hurbilago, frantsesak ere nahiko hiri polit bat hurbil. Egia da, azken 13 urtetan hemen egon den aldaketa ikaragarria izan dela, esango nuke Euskal Herriko hiri guztietan eta segurazki herri askotan ere bai. Orduan, pixkat horri buruz hitz egin nahiko nuke bereziki belaunaldi gazteei eragiten dien zerbait, nire belaunaldiari eragin diona, hurrengoei eta gaur egun 12, 16, 18 urte dituzten gazte horiei eragingo dien zerbait delako. Beste ez, baina pixkat Donosti eta Guda, Zibila, pixkat 36ko gerra hori zer izan zen eta hori etorri zen, Orban unideia bat ez da lehenengo liburua Guda horri buruz ez daukadana, baina bai iruditzen zait garrantzitsua. Nire familiak Guda hori bizi izan zuen eta momentu hontan bi lekuko, baino ez dauzkat. Oso helduak dira. Esan nahi dut, batek ditu 104 urte eta besteak bete ditu oraintxe 98. Beti izan da nire beldurra, hori galtzera dijoa, eta hauek hiltzen direnean nila ez dut izango nori galdetu. Beraz, banekien horrelako zerbait egin behar nuela nire aiton amonen belaunaldi hori hil aurretik. Biei galdetu izan dizkiet gauzak, biek, burua nahiko ondo izan dute eta dute. Orduan, biei galdetu izan dizkiet gauzak, eta biei entzun diet, egia da nire familia ez dela donostiarra, eta hor kontatzen diren gauzak, landa ere mutan izan dira, baina hor Tolosa aldea aipatzen da pixkat baserri bat, etzan horri izan, Bizkaiko baserri batean izan zen. Horre entzuten diren gauzak, hegazkinak, ez gerra hegazkinak, ezkutuko hola pasabideak, panpinak, horra gertzen diran elementu asko asmatuak dira, baina beste asko kontatuak dira. Orduan, nik nahi nun olako zerbait egin bi hoiek hemendik aldegin aurretik. Eta, azkenean ez dakit nola bururatu zitzaidan bata bestearekin lotzea. Lotura da, eraikin bat, Gorrosen dagoen Zabaleta kalean dagoen eraikin bat. Gainera, portadan agertzen dena benetako, Gorroseko benetako eraikin bat da. Eta eraikina da pixkat lotura egiten duena, 36 pixkat aurretik hasten da, liburua, garai horrekin eta gaur egungo turistifikazio basati guzti honekin. Egia da zuen liburuak oso desberdinak direla, baina oso polita da gurutzaketa hau egitea, ze badituzte gauza asko amankomunean baitaren, nahiz eta historia oso desberdinak izan, adibidez, oaintxe kontatu dezutena, memoria lan hori bai egon da bietan, osea, zerbait gelditzea, aurrerantzean zerbait gogoraraztea edo oroitzea, hor bazenuten zerbait, eta gero familia harremanak, lagunen harremanak, ze erentzia etortzen zaizkigun baitare, bietan daude, ezakit hori ere kontatzeko nahia bazenuten, edo pertsonaiak sortzerakoan, edo perfilatzerakoan sortu diren harreman horiek, edo egoera horiek. Nik uste dut azkenean denok eraten dugula nonbaitetik, eta asko etxetik, eta asko memoriatik, orduan, badagoela baita ere konpromiso bat inkluso, ez? Eta uste dut oso potentea dela beldur hori hau galtzera doa, ez? Uste dut, segurazki idazle askok idatziko dutela pulsio hortatik. Bintzat jasok eta lan bat, ez? Gertuago edo urrunago geratu, baina, bai, zeharkatzen gaitula nola baita. Bai, nik uste memoria dela momentu hontan, ni asko mugitzen nauen zerbait da. Egia da, errezagoa egiten zaidala, edo nuelako bizi izan,
edo auskalo zergatik edo beldurro horrengatik, ez? Hau ja, edo orain egiten dut, edo zalantzarik baldin badut, ez dut jakingo, nora jo. Ze ja, nire etxean ja, hau, ez da egongo, ez da asko, barru. Baina, hori, momentu batzutan ere obsesio ere bilakatu da, memoriaren kontua, eta esaten nuna, momentuz, erresagoa egiten zait, atzerago joatea, eta ez duela 20-25 urte, ja ni nolabait protagonista ere banintzela, ez, herri hontan zegoen egoera soziopolitikoari buruz idaztea hori askoz ere zailago egiten zait oraingoz behintzat. Claro. Gazte literaturaz ari gara eta egia da zuen eleberrietan protagonistak gazteak dira. Baita ere, gazte asko daude, ez dakit horretan ere pentsatzen zenuten, nahi zenuten gazteak izatea zuen protagonistak eta beraien nahasmenduak edo gertaerak kontatzea, edo hori... Nik ez du konkretuki gazteengan pentsatu edo ez, baina berreskuratuko nahiko nuke esan duzuna, eta da gogo falta edo, ezakit, zilegitasun falta edo, duela 25 urteko gauzi buruz idazteko, zer uste dut hau dela meloi handi bat. Inkluso, Bergloria, ez da zehazten ze urtetan gertatzen den, baina argi dago edo frankismoan bai, edo frankismoen amaiera, edo amaiera goiztiarra, ez, denetariko referentzia dute, baina, bueno, eta frankismo osteko egoera guztia, ez? Eta neuk ere, bueno, askotan erabakiak hartzen dituzu, ez dakizu zemateraino konbikzioz, ez dakizu zemateraino beldurretik, eta segurazkinik pixkat beldurretik ere egin nuen, igual badazpada urterik ez zehaztearena, bueno, ea bat ematetorriko ez zitzaren esan ez, eta lauan justo ez gertatu zen zerbait importanteago, taberna hontan eragingo lukeena, ez, eta nik sentitzen, ostra, baina hori guztiz ez da nire historia, eta sartzen naiz terreno hortan, askoz gehiago sartu behar naiz, eta gainera inkluso, igual itzalde egingo dio, nik kontatu nahi dudan, historiaren beste foku honi, ez? Baina gero, fiska gaizki ere sentitu izan naiz, ez jartzearen gehiago, edo, bueno, sarnezaken momentu hortan arnastuko zen violentzia sentsazioa guardia zibilak tabernara sartzean, ez? Sartzen ziren, ez? Eta eskutatzen zuten besteren bat ganbaran, ez? Osa, hori dena gertatzen ari zen, baina nire, uste dut, belaunaldiko askok bezala, igual pausu bat atzera egin nuen hori kontatzerakoan, beldurra, zilegitasun falta, nik uste dut isiltasun bat heredatu dugula, etxe askotan, erabaki dela igual isiltzea edo hau txikiarekin esatea, eta agian gure ardura da, ja kontatzen astea ere guretik, da uste dut, adibidez, azkena ontsa playback Miren Amurizarena, adibidez txaterren berria dena, ostra, ja agertzen da behintzat, militantzia, ondela gutxiko militantzia bat, konflikto eta gatazkaren parte bat beste leku batetik kontatua, baina ja agertzen dena eta faltazena nire ustez oraindik kantidadeetan, baina ez dakizu nola bizi duzun. Bai, berdin, bai. Bai, niri kostatzen zait, eta egia da, nire liburuetan, bueno, zuk esan duzu ez, ni Bilbotarra naiz, Gasteizen ikasi dut, eta Donostin bizi naiz, eta Bilbo agertzen da, nire liburuetan, batzutan, gehien agertzen dena da Donosti dela, Gasteiz ere, edo batzutan askotan idazten hasten naizenean, eszenatoki bezala, askoz ere gehiago planteatzen ditut Donosti eta Gasteiz, nik Gasteizen pasan ditun 6 urte, eta Donostin duela 13 urte bizi naiz, Bilborekin naiz ausartzen, Bilbon nire etxea delako. Bai, eta iruditzen zait gauza batzuk kontatzeko, bueno, nolabait Gasteizen, bueno, ni hemen egon nintzen, baino etzan nerea, eta, bueno, eszenatoki bezala, Bilbon gertatzen ziren gauza batzuk kontatzeko balio dit, baina gainera ez da inpertsonala, bai, pixkat distantzia batetik bizi dut, eta Donostirekin gauza bera gertatzen zait fase batzuetan. Beranduago etorri naizenez, bueno, bestetik playback aipatu duzu nik uste, gaur mailinguru hontan banekien aterako zela, bai. Ez dakit momentuan ez, orain pixkat eduki buruz ari gera, baina, bueno, playback liburua, Miren Amurizarena uste dut izan dela salto bat askorentzat, ni ere zain neon, liburu horren zain egon, ze gainera, bueno, baditut Mirenen lagunak, nire lagun edo ezagunak direnak, eta banekien idazten ari zela, idazten ari da, noiz ateako da. Baina denbora da, nire liburu horren zain egon.
Eta, bueno, ikusita ere irakurri eta gero, eta bere elkarrizketa batzuk eta irakurri eta gero, iruditzen zait eredu izango dela baita ere gazte literaturarako. Ez dakit berak horrela zehazki esan zuen, baina ni pixkat horrekin gelditu nintzen. Eta ari naiz ja gehiago hizkuntza moldez, hizkuntza estetikaz, pixkat hortik ni gauza batekin geratu nintzen, hola bere elkarrizketa batean, liburu irakurri nuenean, baina gero ja berari entzun da ja horri buruzko hausnarketa, eta zan, hizkuntza zikindu baina arduraz. Ez dakit horrela esan zuen berak, hitz horiekin, baina ez, guazen, hau loitzera, baina ardura batetik. Hau da, ez goaz edo zer, badakigu zertan ari garaen, baina zerbait zikina sortu nahi dugu. Eta hori gazte literaturarako niri iruditzen zait oso gauza interesgarria. Mirenen protagonistak gazteak dira, badarabilte hizkera bat orain arte igual ezagutu ez duguna, ez gazte ez heldu literaturan, zen Mirenen liburua ez da gazte literaturarako. Berez, ez da gazte literaturarako idatzitako zerbait, baina protagonistak gazteak izatea. Eta erregistro hori, hain era txukun ez dakit nola esan, era hortan topatu izana, bada nik uste niretzako bai markatu du hito bat niretzako, ez nire idazkeran, baina esateko, bueno, gauza batzuk egitera ausartu gaitezke. Zeren norbaitek egin du, bai, eta egin daiteke euskeraz, eta norbaitek egin du, ez du egin, ez, egin du arduraz, pentsatuz, eta gainera hori azalduz, eta bai. Egia da, nire ustez zuek ere ahots oso ausartak zarete eta liburuak irakurrita hartzen dituzuten erabakiak alakoak dira, baina egia da, erreferenteak izatea zeinen importantea dan, eta azken aldian, aipatu duzuten Mirena Muniza, baina baita ere Eider Rodriguez eta irakuntzarako materialarekin oso ausarta izan da, Uxu Alberdi baita ere beti, kontrako eztarritik, ezakik Katixa Agirre, orduan, jakin nahiko nuke zuen sormen prozesu hori, erabakiak hartzeko prozesu hori, edo idazteko prozesu hori nolakoa den, nola idazten dezuten, dana jarraian, edo zerbaiti buelta asko ematen dizkio zuten, ez, zakit. Justo hain hitzeiten ari nintzela goratu dut Joan Didionek sartzen zitula bere paperak frigorifikoan uste dut, eta hor uzten zituen aste bat, ez dakit frigorifikoak erabakiren bat hartzen zuen, ez dakit zuek horrelako maniaren bat izango ez zuten, baina, bueno, zuen idazteko momentu hori nolakoa izan da? Zentzuk izan dira burua usteak edo zalantzak behintzat? Horiek asko. Asko, ez? Ja, ikustu, igual liburuaren arabera, edo liburuaren formaren arabera, ni takadaka idatzi berri, bueno, liburuaren forma eta gero zure bizitzaren forma, eta ze utxune dauzkazun idazteko. Askotan hori, eta gero horregatik nire miresmen totala umeak dauzkaten idazleen ganako. Osea, nik ezabatu merik eta ez dakit. Nola egituratu eta errespetatu denbora hori idaztekoa eta onartu gainera, igual 3 ordu pasa dituzura eserita, igual parrafo batek balio duela bakarrik, eta igual bihar ezabatu dengo duzula, eta sentitzea aldiro denboraren, igual ez duela ezertarako. Galtzen ari zarela. Bai, denbora galtzen ari zarelaren hori pixka gogorra egiten zait. Baina, bueno, nik egin nuen urtea pixka banatu, eta idazteko asteak hartu, eta gero, aparte bertxotarakoak, urrundu egin behar zain dituen momentu batean, bertxolaritza eta idazketa, eta hori norgatik ari zait, desente kostatzen idazten ari naizen hau idaztea, ze bertsoa tartean dagoenez aldiro, bertsoak eskatzen dian energia denez konektatzea etengabe gaurkotasunarekin, momentuarekin, herriarekin, airearekin, eta nire kasuan idazketak eskatzen du fikzioa, ez? Eta lurra, eta batez ere isolamendua, eta ez jakitea gaur Trumpek arantzela jarri dizkiola ezakit zeini, ez? Osea, pixkat, ez dakit, zego naiz nire personajearekin, orduan, bueno, bere izegin behar izan ditut desente. Eta ausardiarena esan duzuna, uste baita gai bat dela, ze iruditzait batzutan ausardia, askotan emakume idazlei esaten diegula, ez da ausartak direla, edo gauza bat esan dutela, eta askotan ez da ausardia da, besterik gabe esan egin dute, eta horrek eragin dituen ondorioak ez dira bere ardura, ez? Ez, hori da. Igual ez da ausarta izan dela, besterik gabe esan du, igual deno genekien zerbait, baina idatzi egin du, ez? Eta argitasunez egin du, ez? Bueno,
beste gabe, hola. Bai, egia da. Ez, baina Arrazoi ez duzu. dut txarra esan, baina. Bai. Lur, zuk nola egitezu? Bueno, nik 3 haur ditut nereak esan duen bezala. Bai, bueno, niretzako ni beti izan naiz bizitza nahiko aktiboa izan duen pertsona bat, orduan haurdunaldiak bai izan dira geldialdi bat, nolabait. Bueno, edo ez dira oso onak izan, orduan eskatu didate pixkat bizitzatik ateratzea, eta hori izan da garai bat oso produktiboa literarioki. Igual gehiena, bai, ni hasi nintzanean, lehenengo ipuin hori bidali nuenean lehiaketa hortara, hori idatzi nun, bueno, haurdunaldi baten osteko bajan, bueno, alnun bezala, alaba hemen bularrea, baina, bueno, bakarri da, bueno, bi eskua ditut, batzutan esku batekin, nik esku batekin ere liburu asko esku bakarrakin. Daude, bai, eta karo, segun maiuskulak, orduan hemen taula, eta, bueno, hola. Bai, zati asko horrela daude idatzita, baina zan momentu bat, bueno, hortara egon behar nuna, eta alnun. Bi gauza horiek niretzako kompatibleak ziren, asko inkompatibleak ziren, osea, inkompatibleagoak ziren, beste gauza batzuk uztartzea amatasunarekin. Hori etzan horrek albidetu dit niri, nik uste dut, pixkat literarioki. Momentu batzutan ez, esan nahi, ja, behar duzunean isiltasuna, eta ez dakiz eta nahi duzunean hori, bat esatezu, zer da, hau ezin da, ez, egia da, ez da erresa. Baina, bueno, eta besterik gabe, nik horrelako frigorifikoan sartu, ez. Horrelako sinismendurik ez. Ez. Niretzako frigorifikoa izan daiteke denbora, oda, bueno, hemen blokeatu egin naiz, badakit zer nahi dudan, eta badakit egingo dudala, azkenean beti bukatzen dut, ez, hau nahi nun egin eta egin dut. Batzutan hilabeteak pasa dira, 2 urte, hau asko kostatu zitzaidan adiez, Zurriola Beach Hostelekin igual 3 urte pasa ditut, eta normalean nik hainbeste denbora, bai, uste nun, ez daukat argi, momentu batean ja argitasuna agertzen da, eta 2 hilabetetan batean, jazta, egun horri bete dituzu. Ze plazerra, ez? Arrapatzen duzunean karrila. Hori da, eta jazta, baina ze gonaiz ni blokeatua, ez? Bai. Zerbaitek klik egiten du, ez? Igual du zer, konbertsazio bat, edo zure buruan ez daki zer, baina argiak beti zirrikitu bat aurkitzen du, bai. Eta banekin egingo nuela, gainera, nahi nun dokumentazioa nola bait gauza batzuk agertzea, galdetua nun, etxean, bestean, nahiko sotilki ez da ere, hola, nahi nun zerbait divulgatiboa egitea da nork irakurtzeko modukoa. Eta bai, zaila, momentu batzutan blokeoak egon dira, gero bi garaiak uztartzeko nola, baina hau bestea, eta, azkenean etorri da. Zurriola Beach Hostel duela gutxi, atera da, baina Gloria esan duzu ja pixkat urruti gelditzen dala, irakurle asko izan ditu. Galdetu nahi dizuetea irakurlekin harreman hori nolakoa izan den, baina hemen irakurle batzuk ditugunez, ondo iruditzen bazaizue, mikrofona irekiko dugu, ez dakit galderaren batekin nahi dezuten, Nereari edo Lurri, zuek ere solasaldi honetan parte hartu dezakezue. Jun pentsatzen, nolako izan da harremana, ez dakit aukera izan dezuten irakurketa taldeetan eta horrelakotan egoteko, Gloria liburutegietan izugarri erabili da eta izugarri mailegu pila izan ditu, ez dakit zer esan dizueten, ze hori ere polita da, ez? Zuek ere irakurleak izan zarete eta idazlearekin hitz egitea edo komentatzea, nolako izan da esperientzia hori? Oso polita, uste dute, irakurretaletan normalean gustatu etzaionak ere ez dizulak ez dongo gogor esaten, esango du junte zarenean, normala da bezala, ez orduan beti da jende atxegina. Bueno, badaude, batzutan. Batzuk igual zaten dute, baina, bueno. Batzuk gaineroak dira, bai. Bai, orokorrean oso harrera ona, gainera askotan gertatzen den irakurletaldeetan bide ematen duela, euren bizipenei buruz hitz egiteko, edo ez eurek ere pixkate konpartitzeko bizipen horiek, eta justu, eta gazte literatura ez ari garenez, aste hauetan egon naiz lehen Lurri komentatzen nion, batxiergoko ikasle batzuekin, ez da, enekien eskola batzuk aukeratu zutenik ere, eta anju naiz. Eta oso berezia izan da, ez esaten nuen, ama, nola irakurriko du, nundik irakurriko du 17 urteko batek, tolosar batek edo iruindar batek hau, ez? Eta
Eta bueno, batean, bazegoen konexio bat, egon da, ez dakit, elkarrizketa oso interesgarriak eduki ditugu, eta izan da, are aberasgarriago. Oso, tipo, liburuari beste geruza bat oparitzea bezala, beste irakurle mota bat, eta beste leku bat konektatzeko, eta beste galdera mota bat, ez izuna egiten, hori, 40 urteko batek egiten izuna mazazpikoak, eta bai, prozesu polita, bai. Polita. Zure kasuan, Lur, honekin ez bada ere, bestetan, Bai. nolakoa izan da harreman? Bai, bueno, antzera. Nik gehiago eskola eta institutuetatik ibiltzen naiz, irakurle taldeak normalean gazte eta aurrekin badaude, baina, bueno, edo beste era batera planteatzen dira, edo niri ez zaizkit tokatu. Eta holaxe, bueno, oso polita. Nik uste hitza hori dela, ez. Bai. Eta gozatzea, ez? Nola, bueno, hasteko batzuek nola gustora irakurri duten zuk idatzitako zerbait. Nola balio izan dien, bestela hausnartuko ez luketen zerbaiti buruz, ez? Hausnartzeko irakasle bezala ere, irakasle batzuei ere, gai batzuk gelara eramateko nola balio izan dien ere liburuak. Eta, bueno, nik uste hori ederra dela. Polita. Irakurleak komentatzen ditugula ere ez dut amaitu nahi zuei galdetu gabe gazte literaturaren mundua nola ikusten dezuten, ez? Dudetan egon gehan, nola irakurriko du 17 urteko norbaitek zuere Lur irakaslea zea? Esan dugu, ez? Belaunaldi bakoitzak bere liburuak eta bere heroiak ditu, baina, bueno, hemen Luma Festen gaudenez, nola ikuste zute mundu hori, egia da orain, liburuak desberdinak dira, baina mundua baita ere, ez? 1000 pantaila, 1000 telesail eta horrelako estimuluak, orduan nola ikuste duzute gazte literatura zuek? Beste harreman gazteekin, baina, bueno, bai, ikusi ditudan 3 saiotan gazteekin, inork ez du ezer irakurtzen. Toran pixkat erraza da katastrofista jartzea, gero pentsatzen dut, nire gelan ere galdetu izan balute duela 15 urte, inork ez duke, bik, beti bezala, beti dodea 2 eta 3, eta literaturen arrakasta, igual hori da, ez dakit, ez dut, nahiko nuke gehiago izan dadin, baina nik uste dut falta dela, eta Lurreko beto jakingo du eskola barru eta nola den, baina kultur plangintza askoz potenteago bat, irakasle kontzientzia dunak, irakasle irakurleak, gai direnak euren gelako ikasleen profila usaindu eta benetan emateko gustoko zerbait personalizatuagoa, ez, pixkat, venga, hau tokatzen delako, eta, karo, inok ez du konektatuko behar bada literatura klase guztiak erekin, ez? Osa, pixkat, egon behar dela arreta bat, eta uste dut idazleak ikastetxetan, taulako programak idazlen elkartetik eta daudenak, badaukatela funtzio bat, eta askoz gehiago egin daitekela iruditzen zait hizkuntza mailan, eta etxeetan, zer esanik ez, baina, bueno, erronka asko, eta pantailena aipatu gabe. Aipatu gabe. Bakarria horrekin. Lurtzea kasuan. Bai, nik uste sentsazio hori dela, ez? Asmatzen degula oso kopuru txiki batekin. Zer egin dezakegun horren aurrean, izan daiteke katastrofista jarri. Edo, kopuru horri begiratu ere, eta esan, batzuen gana iritsi gera. Orduan, nik batzutan, irakasleekin eta hitz egiten da, behitu, Lur, gomendatuko dugu hau, ez da dinontarako. Askoz ere gazteagoentzat, baino behintzat irakurri dezatela. Nik esate, nire gomendioa da, irakurriko duenak irakurriko du, eta behintzat irakurle hoiei eman zerbait, benetan gozatuko dutena. Eta ez, konpromisoz irakurriko dutena, gerora egingo diezun froga edo ez, demostratzeko zuri hori irakurri dutela. Lehen aipatu dut, nik 14-15 urte nituela guk helduentzako literaturatzat zeuden liburuak irakurtzen genituen, orain, DBH sortzearekin batera sortu dau gazte literaturaren fenomeno hau osondo eta egokia izan daitekena, baina usaindu behar dugu, zerbait gehiago behar duten hoientzat, eta gero, planteamendu horiek gela osoak liburu bera, maila osoak liburu bera, 6 gela eta 6 gelek liburu bera irakurtzen dute, aukera gehiago egon daitezke, 4-5 liburu, asmatu behar dugu hor, gero, zuk diozuna, pantailak, hau, bestea, nola demostratzen dugu irakurri dutela. Irakurri nahi ez duenak ez du irakurriko, eta irakurri nahi duenak irakurriko du, eta gainera gozatuko du. Orduan, hortxe. Ez klabea da, hori bintzat akorduan daukat, nigan gehien impactatuz izan duena dela,
personak entzutea literaturari buruz pasioz hizketan. Eta uste dut, nik hori ez dudala ezagutu, oso heldua izan arte, ez? Osea, ikasi nola hitz egiten den literaturari buruz. Eta ikustea persona bat, berdin du irakasle, guraso edo lagun, horregin entusiasmatuta eta liburu bati buruz hitz egiten, ostra, gauza zoragarri bat bezala, ikusten dut gazteek ez daukatela ez da referentzia hori, ez da percepzio bat izan daitekena divertigarria, euren bizitzari buruz ari dela behar bada liburu hori, ez konektatu dezakela eurekin modu baten, ez dakit, pasioa transmitituko duten personak. Horrekin harrapatzen Hori, ditugu bai. eta gainera horri gehitzen baldin badiogu hizkuntza ari garela eta euskara ari garela, gure herrian hori da, bueno, behar dugu. Beharrezkoa, bai. Azkeneko aukera, galderarik badago, ez, ordua llegatu da, amaitu behar dugu. Aurtengo mikroipuinen lehiaketaren gaia, desira, edo desiratu da, beraz guk amaitzeko gure mikroipuina desio bat da, eta idazten jarraitu. Mesedez, guk gozatzen jarraituko dugu, Luretan ere eskerrik asko gure gonbidapena onartzeagatik, eta zuei eskerrik asko gurekin egoteagatik. Hurrengora arte, eskerrik asko. Geratzea, ez, oin, aurrako. Bai, orain esango dut. Eta orain, esan bezala, mikroipuinen lehiaketarekin jarraituko dugu Lumafesten, Lur Gaiastegik badakizki irabazleak eta Isak Palentziak lagunduko dio, beraz, haiekin uzten zaituztegu. Eskerrik asko, eta eskerrik asko irabazleik baita ere, parte hartzaileei. Agur. Agur. Bai, ez. Badazpada aukera eman nahi. Beno, hemen bi mikroipuin aukeratu ditugu, orain gontan. 14-18 adin tartekoa, hau ez. Nahiko nuke, parkatu, galdetzen didate eta ez dakit zer erantzun. Zure adimena balitz, miresmena litzateke. Zure gorputzak sorginduko banindu, desira. Baina zergatik gogoko zaitudan gogoan ez dudanez, maitasuna da, galdetzen didate, eta batzutan erantzuten dut. Martín Maiz Negredo. Eta bigarren mikroipuina. Nahiko nuke zirriborro bat izan. Papateko ideiak jasotzen dituen horietakoa. Idazle hasi berrien gaueroko babeslekua. Arkatzaren arrastoz eta dudaz beterikoa. Desio dut horri zuri bat izateari utzi eta inori beldur gehiago ez ematea. Bai, Maia Ortiz de Zarate idiakez. Hau astu zaigu, ez? Bai, bakoitzaren zat. Martin, atera berriro. Ez dela hemen zaude. Eskerrik asko. Eta Maia. Eskerrik asko. Bai, abe haiekin bai. Eskerrik asko.